Kaixo, nigo naiz eta gaurkoan hirugarren adinarako bideo motxu bat egingo dugu ariketa bueno, oreka ariketakin, mobilidade ariketakin, bai? Eta tonifikazio pixkat ere, bai? Beharko dezuena da ratza baten makila, bai? Eta honekin hasi egingo gea, mugitu etxean, musika jarriko dut. Begira, gora, bat, bi, bat, bi, gora, gora, bera, bera. Ezin duena gora, honean jo, bai, sorbalda gaizkirakana, honean jo. Ega, gora, gora, bera, bera, gora, gora, bera, bera, bat, bi, bat, bi, bat, bi, begira, goian geldituko bera, begira, eskubira, bat, bi, bat, ezkerra, bat, bi, bat, bi, eskubi, ezkerra. Venga, sartu txilborra bizkarre zurrera, oso ondo, bire jo, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, oso ondo, venga, begira, zentuko dugu atzetik, bai? Begira, bitez, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, segi, venga, oso ondo, hartu arnasa eta bota, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, gehitu egingo dizkiogu, punta, gora igotzerakoan, punta, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, oso ondo, segi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, berriro, bat, bi, azkena, bat, bi, bale, oso ondo, begira, jarri makila lurrean, sentadilla, jeitsi behar gea, bai? Bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, bizkarra zuzen, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, bide jo, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, azkena, oso ondo, bat, bi, iru, begira, eskubiko hankarekin hasiko gea, bai? Begira, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, eskubi, bat, bi, iru, ezkerra, bat, bi, iru, begira, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, ezkerra, bat, bi, iru, lau, bizkarra zuzen, sorbaldak behian, lagundu makilarekin, horretan ondo mantentzeko, bai? Begira, azkeneko biak, eta zailagoa, bat, bi, iru, begira, bat, bi, iru, gora iotzerakoan belauna, gora makila, animo, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, azkeneko biak, oso ondo, bat, bi, iru, bale, begira, eskubiarekin, begira, bat, bi, iru, lau, ezkerra, bat, bi, iru, eta lau, bat, bi, iru, eta lau, bat, bi,
iru, lehen abezera, begira, ba, bi, iru, alka luze, bizkarra zuzen, arnaz hartu eta bota, zurretik hartu, bota otik. Animo, ba, bi, iru, lau, ba, bi, iru, lau, ba, bi, lehen abezera, makila altxa, ba, bi, iru, alka jotzerakoan, makila gora, animo, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, segi, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, azkena, bat, bi, iru, ale, osondo, askatu pixkatankak, koordinazioa ariketa, bai? Koordinazioa. Eskubiarekin hasiko gara, begira ostikada. Eskubi, ezkerra. Eskubi, ezkerra. Bat, bi. Alka, gurutzatu egiten da. La pierna se cruza, bai? Gurutzatu. Eskubi, ezkerra. Eskubi, ezkerra. Alde berdineko besoarekin, bai? Alde berdineko besoarekin, gurutzen baldin badet eskubia, eskubiko besoa, agurtu egingo dut, edo altxa egingo dugu, aurkako besoa, bai? Prest, begira! Aurkako besoa, altxa, gora! Gora aurkako besoa, bat, bi, eskubi, ezkerra, koordinazioa, bat, bi, bat, bi, bat, bi, azkenak, osondo! Bale, horrengoan pixka zaiagoa, ostikadak dobleak izako da, bikoitza, bat, bi, bat, bi. Eskubi, leheno bezala, burutzatu, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi. Leheno bezala, bakatu, gehituko diogu, aurkako, besoa, hui aurkako, alde berdineko besoa, barkatu. Alde berdineko besoa, altxa egingo dugula. Animo. Bat, bi, bat, bi. Bat, bi, ostika da, bikoitza. Gora besoa. Bat, bi, eskubi, ezkerra. Baze, bat, bi, bat, bi, pentsatu. Pentsatu, hankat alde berdineko besoa, baina hanka gurutzatu egiten da, bai? Azkeneko biak, oso ondo, bale! Begira, aurretik handeluko dugu makila berriro, oraingoan aurrera eramango dugu, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bizkarra zuzen, sorbaldakik, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, begira, goian geldituko bera, azkena, tres, goian gelditu, begira, eskubira, bat, bi, bat, begiradarekin jarraitu, ezkerra, ezkerra, buelta, eskubira, bat, bi, bat, ezkerra, bat, begiradarekin jarraitu, txilborra, bizkarrezurrera sartu, animo, bat, bi, azkeneko biak, eskubi, eskubi, erdira, erdira, ezkerra, ezkerra, buelta, buelta, bale, oso ondo, lehen bezala, atzertik eduko dugu horren doan, bitez, goberatu, eskua sorbaldetara, bai, animo, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, txeri, oso ondo, leheno, gogoratzen zera zegeitu diogun, punta, bat, bi, bat, bi, gorin behar dira horrekoa, animo, venga, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, segi, bat, bi, bat, bi, bat, oso ondo, bale, begira, makila, leheno bezala, lurrean, hankak pixka direki, sentadilla, lau, bat, bi,
iru, lau, bat, bi, iru, bizkarra zuzen, ikurria kanpora. Bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, azkena, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, ale osundo, itxi pixka tankak, zapaira, eman gabe, eh? Begira, gora, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, pixkat, azkarrago. Begira, bat, bi, iru, lau, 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 bat, bi, iru, lau. Ez du balio, hemen goian gaudenean, horrela askatzea. Du zertarako balio, eskuan, gora, eta bera. Bai, azkenekoak. Lau, iru, bi, gora. Bat, bi, iru, lau. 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 Azkena, bat, bi, iru, osondo. Bale. Begira. Lehen bezala, bai? Bat, bi, iru, ezkerra. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, eskubi. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, guazen. Bat, bi, iru, lau. Ezkerra. Bat, bi, iru, eskubi. Gora, gora belauna, eh? Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, gora makila, gora! Belaunarekin batera, makila gora! Bat, bi, iru, sartu txilborra! Buerte abdominaloiek, oreka ondo mantentzeko, goian gelituko beha begira! Bat, bi, gelitu, gelitu, stop! Iru, lau, bos, venga, ale, oso ondo bestea, bat, bi, gelitu, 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 oso ondo, lau, iru, bi, bat, oso ondo, vale, eskubi alde batera, bat, bi, iru, lau, izkerra, bi, iru, eskubi, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, gora hanka. Bi, iru, lau, hanka. Luze, gora. Eta be, bat, bi, iru, lau. Hankarekin batera, makila ere. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, venga. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, seri. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, oso ondo, bale! Luzatu egingo dugu, bai, pixka bat, makilarekin aprobetxatuko dugu, hanka bat aurrera beste atzera, aprobetxatuko dugu makila dakagula, euskarri bezala, bai? Bizkarra zuzen eta sorbaldak bete. Oso ondo, aldatu. Bale, oso ondo. Venga, hankalde batera, segi makillarekin, oreka bezala ondo mantentzeko. Euskarri bezala, bastoia izango balitz bezala. Oso ondo, aldatu bestea.
osondo, juntatu hankak, begira, makila horrela helduta, poliki, belaunak pixkatu lestuta, jeitxe egingo gara poliki-poliki kokotxak barrura, eta jun jeisten, makila pixatu eta berak atiratzen izu gorputz osoa. Ardu arnasa hemen, arnasa botatzen, buelta gora. Beste behin, hartu arnasa hemen, arnasa botatzen, venga, jeitxe, poliki. Hartu arnasa hemen behian, arnasa botatzen gora borobiltzen berriro. Oso, do, begira eta bukatzeko, hemen sorbalda, bai, aurrera, zirkulotxo bat. Eta aldatu atzera. Bale, oso ondo. Bueno, ba, espero gustatu izana, eta beste hurrengo bideo arte, bai? Agur!